esaten dugu, jendak ezagutzen hasi da proiektua, ez? Eta gehien bat, ba, jendea dago oso sensibilizatua, ba, irudi inpresioekin eta medio guztietan ateratzen ari da. Eta, bueno, guk aurrera pasu bat eman dugu, bat sortu dugula. Baina guk, Tumik errezela esaten dugu, fabrikazio pertsonala ekosistema bat bezala eskuratzen dugula eta landu behar dugula. Eta hori da pixkat, versio 1, zera gure ekosistemare da. Alde batetik, makinak sortzea, jendeak bere fabrikazio pertsona egiteko, eta horre egon daitezke, ba, eskanerrak, egon daitezke makinak egite inpresora makineuek, eta beste gauza oso ez. Beste alde batetik, birziklatzeko sistemak, bale? Zetik, inpresora hauekin, ba, azken finean, gehien bat plastikoa erretzen da. Eta askotan, plastiko biodegradableak, birziklatu daitezke plastiko. Horren behar dugu ere, landu, ba, jendeak ez bakarrik gauzak egitea, baizik gauzak soberan ditunean, o buskatzen denean, o bazkatzen da, ozak, figuritak egitzen eta horako gauzak, ba, berriz, birziklatu duta, ba, madea prima egitzea, ez? Eta beste alde batetik, fabrikazio baratua, ba. Jendeak egitzen duen, o enpresak, o jendeak ditunean, ze makina hauek, ba, sare batean, lan egitea, beste jendea. Hau da pixkatola grosso modo, Tumikerren bizioa o zer lan duen dago. Gure ikuspegia da, kategori berri bat endara sortzen. Eta hori nahi dugu lan du, ba, Euskal Herri Maian, hasi batean. Garapen lokalerako, aukera handi bat dagoela, azkenean, herramienta berria dira, horrean, eskura gari jartzen baitu herramienta horiek, jendeak innovazioa sortuko du. Eta gero, usten dugu dela teknologia estrategiko bat. Bai da, badago anekdota bat, eta da Obamak bere zean, ez? Estatu la Unionen azkeneko otsailean, behak esatzen, irude inpresioa zela estrategikoa, estatu bat dutaren zako, ez? Hor asko ikasi gertzela eta inbertsio handiak egin gertzela. Vale, usten dugu gure herriaren zako ere, zera bat esan daiteke, teknologia estrategiko bat, eta hor, landu behar dugula, eta jendeak ikasi behar dugula, eta, bueno, ziur sortuko dira goz berri asko. Hori da pixkat gure ikuspegia, baina hor dagoen kanpana gauz hori pixka bat landuko dut. Gaur egun, irudi inprimatzaileak eta fabrikazio pertsonala nun dago, ba, bi ertzetan. Irudi inprimatzaile industrialak oso garestiak dira, oso handiak, eta 30 urte daramatzate merkatuan, gutxi gora bera. Daramate, debora asko. Baina zeinek erabiltzen ditu? Ba, militarrak, industria handiak, automozioko industria, ez da eskuragarria. Ez da edozeinak erabili dezaken teknologia bat. Ez da edozein enpresak erabili dezaken teknologia bat. Horren hor dago nitxo bat. Baina ere sortu da makers mundotik open source zera makinak. Lehen ez dut esan, baina guk ere open sourcean zera makinak ikutatzen dugu. Makersen nitxo hori ere daka eragozpen bat, eta da kit moduan eta planteatzen dela, ez? Horren ere beste nitxo bat da, ose, azkenean bi estremo horietan arazo berdinak daude gutxi gora bera. Alde batetik, oso garestia ez dago eskura garri, eta beste aldetik nik ez daka denbora hori horako makinak montatzeko, horako makinakien manejatzen ikasteko, bale, horren bi estremo horiek behar dira horrerdian gertatuko da denantzako. Azken finean, horrein dagoen aurrerakuntza, eta jende normalentzako, enpresa normalentzako, presio normalekin, o presio bajuko impresorak eta beste elementu asko, egongo da, mutzo gehiagoko bat denantzako. Baina hau gertatu da deno, hau patroi bat da. Hoi ordenadore bat da. Berroita margarren amarkadan gutxi gara bera, sortu zian ordenadorea,
eta horrelako azia. Eta segunda guk bakoitzak gure ordulari bat horrek baino askoz ere kapazitate goia dauka, eh? Baina ezin zuen edozeinek hori erabili. Zeon eskuragarri. Horratzen dagoen bat militarra irudi, ez? Segunda behin, za militarraek erabiltako ordulari izango dela, o gobernuak, o eta bueno, horrela hasi zen, eh? Eta horrela garatu zen urte bat zuten. Baina 70garrena hamarkada gutxi gora bera eta dena komentatu zioten makersaken ze ikusi dauka. Hoi da Altai Rodero bat. Ez dakit estudio zen eta biografia edo irakurri hori bat dezute. Bosniak eta hauek hasi zenean ordenadorea montatzen hori hasi zenean montatzen. Hoi kit moduan saltzen zen. Eta etzan, ozan, kit, osea, plaka, resistentzia, zuk egin ditzen duen. Orduan, oso jende gutxi izakan aukero hori egiteko zen, ba, espezio dut zatu zen, elektronika zekilena, ingenieria, edo. Baina, hori, montatzen hasi zienak, ikusi zuten gero, ba, aukera zegoela egiteko zerbait, ja, jende guzti erantzako, ja, montatua, erabilgarria, eta hor, hori zen prozesu hori, ez? Eta, bueno, hemen bat gutxi, hor egun, ja da teknologia sozial da. Osea, dena, leku guztietan erabiltzen da, poltsikoan dara gau. Gizarte guztian erabiltzen da, bale? Bai, prozesu hortan, ibilitako teknologia da. Ba, impresora, irude impresoreken berdin berdinak esatzen ari da. Hau edo impresora, irudimensokak oso handiak, oso garestiak, eta ez dienak eskura garriak. Osa hori ezin dugu gure etxean sartu, ezin dugu zeuna gure bulegoan sartu, ezin dugu eskola batean, no ikastola batean jarri, eta parte ezin dugu horrein du. Renrap mundua, kit, eta kit, eta kit, duk egin. Oso ondago, oso koste bajuko elementuak dira. Ozin jarretarian, erosin etekeen komponenteak, baina zuk ikasi behar dezu, zuk egin behar dezu. Zuk ikasi behar duzu lenguai garri bat, zuk interpretatu behar duzu, dena. Dena zuk egin behar duzu. Horren, badago hor mitxo, ba? Badago jendea, kristoa gustatzen zaiona hau egitea, baina hau ez da jendeen normala erantzako. Osa, jendeak normalien ez da kademorarik, eta nahi ditu gauzak egineak. Eta aparte, bi konzeptu. Bat, gauza da makina bat montatzea, eta beste gauza da makina horren resultu du hona izatea. Gauza da, makina montatzea eta beste zer egiten den makina horrekin. Zuk montatu dezakezu makina, baina kostatzen dena benetan da makina horrekin resultu honak edo gauz esenteak egitea, ez? Hoi da guk landu duguna, hoi da gure makina, eta gure jakinduria hor jarri dugu, eta makina hau jartzen da depresetan, eskoletan, edo nahi duen pertsona batek nahi duen badu bere etxean, ba egina eta prestatia, lan egiteko. Eta gu lantzen dugu jendeak jakitea nola landu behar duen. Uste ez dute prozesua dara oso antzekoa, konputazioarekin gertatu zena, eta gertatzen dari dena inpresioekin. Eta hemen dago pixka bat koska, ez? Piskat idea dutitzeko nik piskat trasladatu nahi dena. Ordenadoreak zentzua gaur egun dakagun zentzua horren horrekin eta azkenean gizarteak eta teknologiak eta piskat eredu hori ematen dute, ez? Pasatzen ez zikolatzutatik eta iristen geha sare batera, erra distribuida edo banatutako sare batean. Internet da ordenadorekin hori lortu duna, ez? Eno, ordenadoreak islak ziren, sare batean ziren, baina enpresa bateko sare batean. Horrein, daude, sare banatutako sare batean. Eta hor, gertatzen diren gauzak ja, beste dimensio batekoa dira. Orduan, irude enpresorekin, makinak daude, makinak gero eta hobeagoak, gero eta merkeagoak, baina ja indirea sortzen, eta bi adibide jarriko ditut ikisteko ja, eta jokatzeko. Aidea sortzen softwarea o aplikazioak interneten, aukera ematen dutenak
kolaborazioa edo fabrikazio pertsonala lantzeko. Kasu honetan, meikik bizi zeta, zuk alta, zuk bali makazu inpresora bat, eta ematen dut alta hor, edo zen postalko da jarri ezkero, bere inguruan ditugun jendea, o enpresak, o eskolak, o, azaltzen dira zein dituen inpresorak. Eta azaltzen da, ze lan egin dituen. Eta azaltzen da, ze koste eukiko duken, zentimetro kubiko batean. Eta ze material erabiltzen dituen eta. Horlako gauz pila bat. Horban, zu, posibide zu, ba horrei bidari diseinu bat, eta beak egingo dizu, eta behitu bezatzen artean, hori lehik duzu transportista o korreos bitartez, eta bueno, da, eta kasu zure fabrikazio pertsonala, eta kasu igual zu makina, baina edo zen inguruan egin dezake gauzen bat, ez? Eta bigarren adibidea da, eta hau beta, betan dago, da, berdina, baina artistika bat dauka. Eta hori iritzen zen, bastante interesgarria. Hemen imprimatu daiteke edo zer gauz beste baten inpresora. Orduan, nik balimakak inpresora, eta beste dut zen elagun batean balimakak inpresora, elagunak inprimatu dezaken nire inpresora. Osa, nik utan esparrandara, voltatzen naiz, eta dakar zerret inprimatu nire inpresora. Horren, hor dago atzean dinamika bat, eh? Osa, claro, jartzen maren horret inprimatzen, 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 kesto duan puta egite, no? Baina, baina, konzeptu gisea, eh? Osa, redistribuida, peer to peer, hortik hasira ja, eh? Azaltzen, bale? Jendea, sare batean, eta jendea fabrikatzen gauzak ez bakarri bere makinean bestentzako, baizik. Ez dakit, ba neska lagunari bihotz bat inprimatzen zu bere etxean. Ez, iristen dut, ahi, ba, keke marzu, ez? Ez dakit. Ezin, bale, konzentu egitea, bale? Hori, ordenarekin gertatu zuen bezala, irude inprimatzearekin gardina, baina gaina, orain ja sortzen ari da softwarea, aukera ematen diguna sare banatu batean lan egitea. Eta hau da, osea, lehenengo hotzea, detailea. Hendik ziur sortuko dira asko zer gauza gehiago. Eta nago, hau edia denak azken plataforma itxia. Seguruna, eta norbait presa bali badago gurekin bela horatzeko, plataforma irikiek sortuko dira. Azkenean, sare sozialan gizeako, soa baten bat, jendeak, fabrikazio personala lantzeko, kolaborazio bizioan. Eta, ez dut gehiago. Bintzerin, bai. Ni, da gauza da pendiente duan, akusera nire hau azkertzeko eta bat, ze asko entzuten nahi zegiten, zindu da iprima gaiak eta bat, baina, jakin nahi dut bat, bi bat erdik, eh? Askotan entzun dut, Arduinorekin, hardware librearekin eta bat, orain arteko produkzio sistema tradizionalaren irautza bat edo emango dela, baina nahi duke, da burtu sekretu da ere, pasatza zergatik. Eta bigarrena, atzo ikusi duen masi gol erretkanean, nola estatu bat duetan, belarri, implante bat egin zuten, belarri batean, eta bat, bueno, aplikazio praktiko bat, ez, berikuntzen edo. Zeintzuk izan daitezkeen horren aplikazio praktiko industrialak, ez? Bat, el bihotz, neskara gure dutik laguntzen aretzako bihotz. Irautza, da, ze irautza egon zen horren daudekin. Irautza, uste, irautza handia da personalizazioa, oza, ez? Horren personal, oza, ja, pertsonak erraminta hori berezku eukitzea. Eta hau, leheno bainatak esan du, ez? Fiar eta ez da elburua, ez da elburua, ez da medio, ez da gaina, hau dena da erraminta erraminta. Hala, gero, elburua, jendea, lakutzak du nik uspegiarekin, jendeak edartzen du, ez? Baina, irautzen dago, ba, erraminta horiek etzen dituna, zure eskura garri, etzen dituen, ezten posibilitate hori manejatzeko, horrein, hasi dira, ateratzen gauzak, bat pertsona normalentzako, bale? Eta, irurtz horretoko da, zer egin modu jendeak horrekin, nik ez dakit.
zorratxe pentsatu dezaket, o gauz, eza, erresenak etortez ezkiguna burura, ez da, prototipo bat, apostailu bat, baina ziur, hori da, sobarrak emezela. Erramientak, ja, jendearen eskura zeuz dela, norratxek pentsatzen zuen Facebook bat ateko zela, hori da, gait, zakaso ez, ez? Osa, ba, kontabilidade bat, estel bat. Ba, honekin, iraut zuzteko, ba, ba, kasu praktikoak, guk baditugu. Baina, medioetan ateatzen dena. Osa, dago, kriston burbuja horrekin ere bai, ez? Persona, persona, eta arma dela, eta laureta, no se ke, eta zelulas madre, con no se ke, eta... Bueno, inpresa, estaz ere, dejan, nosotras. Nola, o NASA katadula horrein bat, janari egiten dula, hoi ja neko aspalikoa da, ez da inbeharria, baina, bueno. Guk kasu praktikoa, Instituto Biomediko de Bilbao. Begiratzen armarien dezakeun implanteak, horako inpozioatik. Baina ez da, implante asko zehagoa da. Azkenean, hausten bat ez dur bat, ez, jantzizkizute tornio batzu, txako batzu, eta guk erabiltzen ditugun materialak biodegradablean dira. Eta gorputzak onartzen ditu. Orduan, zu pentsatu prozesua. Osa, nik egin berren molde bat, tornilloa, titaniozko tornilloa egiteko, eta gizai, bo, kriston koste hau. Eta gaina, estandarrak dira, normalean ez dira pertsona izatuak. Eta bale ma dago zari pertsona izatuak da pertsona, bela, ez? Orduan, behaiek posible bat dut ez diseinatu momentuan, gauza bat, eta implante hori jarri, gauz oso errexaria, txapak eta dorku batzuk, eta zer izaz. Eta hori sartu gorputzean, ez duzu gero operazio bat egin beharrik. Hori gorputzak gero onartzen du. Bale? Adibidez. Hori da, kasu praktiko bat. Patroi, gauza bat izan ezako, patroi bat egin gabe, onde eman, egiteko aukera da, igual, gero. Gero, la de kajon da, ez duntza da maian. Teknologia edo diseinu industrialean, o... Claro, askotan gelitzen dira, hor, zean, pantailan egin duten diseinua, ez dute kriston kosta dauka hori egitea gero, moldeak behar dituzu, ez dakitzen, eta ja hor bukatzen da pixka prozesua, ez? Claro, guk dakamon esperientzia eskoletan, FP maian eta horrela da, jode, mutilak egiten dute proiektu bat, eta gero, pausu bat gehiago, egin. Eta gero, ez, asko ze gehiago ikasten dute, eta gaine motivazioa behiantzako, azkenean robot bat, eta robota gazteen gan, eta umeen gan jada, behintzen di, notizatuak. Eta kriston eraginak, eta motivazioa aldetik eta dena, ez? Eta azkenean asko ze lan hobea bat egiten dute. Robotikan adibidez, horak hau pertsona bat, beak proiektuak egin ditu robota berrak eta hori, eta lehen egiten zen robotak era batea, baina orain irudeko inprimagailu bat egiten dira bestera batera. Ya jartzen jozuen paratxokez, el ojito, el antenita, el otro, no seke, engranajez, no? Azko ze, joder, ja premioak eta irazten, eta behentzako, azko ze gehiu ikasten dute gainea, diseño atletik, eta hor dago beste, ezkuntza mailan dago beste gauza bat. Informatikan di usteet, antzeko gauza bat, eta zuera, etorkizunean jendeak olako makinak erabiltu ditu, ez dakit olako izango dira, baina antzekuan. Eta ja, hasi behar dugu jendeari hau erakusten teknologia, profesionalki o pertsonalki, makina hauek ere bintu zuzte, ez? Horri galdera zer kontzat bat, zinatzen parastiko ekin, materiala parastiko. Beste materiala mota bat, zukin bat. Materiala ezan da beste mundu bat, ozera, eta makina eta gero materiala da kriston innovazioa, ozera, gu normalian ABS, PLA, polimero batzuk dira, ez? Prefresio batzuk, baina ja egurrarekin, hor badago pizatxo bat egurrarekin egina. Eta filamentoa da, egurra antrasinak. Ba, nailo, polikarbonato, txeto kurtzaren rosa, baina eske, gero esperimentu maian, ja idien metalekin egiten, ez? Osa, metalarekin, jude impresoratekin, gauzak egin. Hori da, kizun austura ere bai, talak erabiltzea. Baina nor dago ere beste, adibidez, material flexiblea. Zuk, imprimatzen ez zuzorri eta flexiblea da. Eta gero dago laude o 4D, ez, la cuarta dimensión. Dara, ja, material memoriarekin. Zu imprimatzen ez zuzorri eta segun giroa, segun elektrizitatea jartzen bai duzu,
humedadea bali badago, beroa hotzarekin egit forma aldaketak daude, beha bakarrik. Eta memoria dauka, bueltatzen da berriz bere, eta klar, kriston aplikazioak ikusten dituzte, ikusten dituztenak, eh? Baina materialetan edo kriston aurrera putza, aurrera hongo da, eh? Egin bat, eh? Estudio batzuk egiten dianak, eta ikusten da ze teknologia dauden espektatiba mailan, ez? Azkenean da espektatiba bat, esan behar, jendeak ikusten du irude impresora bat zer egiten dut, esaten du, ostras, ba, hau ingo dut, baina ez du egiten oraindik. Horren espektatiba, hori da pixka burbuja, ez? Eta jendea, bueno, ba, impresora pilatatzen egin merkatura, ez da, eta horren espektatiba hundi bat dago, baina denboraik ikusiko da, hori dena oraindik ezin dula egin. Horren espektatiba jetxiko da. Vale? Ordan, baina hori teknologi guztiak egiten dute. Guztiak. Pasatzen dut ziklo horretatik. Egizten dira, eta egiten teknologi baliagarri bat balin bada, osea, balio balin badu gizarte dantzako, gero ja, juten daia, bilotzen, az? Zatik hemen, makina daude, baina negozio eredua zein da. Hori, hori egia denak, horren lantzea. Osea, zer da, inpresoak saltzea, ba, vale, azkenean, valoración de mercado, guerra de precios, bam, eta los gordos, vale, bueno, hoy, hombre, ba. Baina, eredua zein da, erakustea, bai, zein da, innovatzea, enpresa batek esaten duen nina, eta enpresora, baina gainea, hau egin behar duna, joa, ba, bitu behar dut, nola egin, eta innovazio hori lortu behar dut, eredu bat dago, asko, ez? Baina, horrekin gaude denak, ba, pixka esperimentatzen, etxan dola antzoro, bon, hemen bai, hemen ez, hemen bai, ba, nire argi dakatena, impresora bera, gu gaina horretik, open source, dakagu, ozera, txika fedea, ez, ozera, gu gure jakin duri hor jarriko dugu, azaleak, nahi dunak egin egin dezala, eta gu saluko ditugu, baina gure eredu ez da hori izango seguruna, ez generar las herramientas, gauzak egiteko. Baina, gero zertaz biziko behar, baitu gure ideak, eta... Beldurraren kudeak eta joa, ez? Prende agertu eta nirengo gauza, bota digute nahia, da, pistola bina. Alegia, que ni se os ocurra, ezer asmatzea, ze hau txarra da, ere. Hoi, internet egin berdina, pornoa, ustez da izero, da? Beti dago gauza bat, jendean esku jartzen denean, beldurra sustatu behar da, ez? Eta horrek kontrolatu mintan egin, hau potentia garbitzan, zeia egin dira esaten dizioa. Zetik, seguna horraz, atzen bat dugu denak lobiak eta daudela, ez euskara azkenean, nik uste, egodiera sektoreak zetoten hau, garatzen bada asko, ba, arriskoan dagoen ere eredua. Baten hau zela, beti, eta behar bere resistentzia jarriko dute martxan. Ba, hor dago, baina nik, komunikabideak eta etxeiten denean denak berdinean, ia bigarren, oirugarren galdera hori izan. Eta pistolanak, ez dakat erantzun, punto. Nik zen nahi zuen esatea, pistolanak nahi zuen esatea aritzeek esan duena, implanteak, ume baten biztia salatu dutela, ez dakizaren dutelako idut dinosako... Hori izan behar gara. Hori, ni horrekin galitzen ez, eta adibidez, beste adibideak ez, bakizute, umeek malformazioekin, txikia direnean, aldutzen dihoazten arabera, ba, implanteak, o, horretakit, o, hanketan jartzen diren gauzak, o, besotan, o, claro, aldutzen dihoazten eta jaz dide, balio. Unber da, lantzen, konstantemente, eta oso oso garestia dira, ez? Horren, irudio impresioarekin askoz askarra goiten da, egiten da, eta askoz energiago da. Eta hori da, super, ez dakit, oza, da, teknologia útil, ez dut nahi zela, ez? Malo, genereo malo. Eta laguntzen du, eta lagunduko du. Eta gero, bakigu teknologia, teknologia ez da neutrala, akaso jende asko guztien duen bezala, ez? Zite askotan, baina, azten duen da nola erabiltzen ez du, nori? Ezkenaren. Baina.
open source-arekin ere, aspaldian asko darabildu mozu termin hori, baina erabilera beti da hartu. Eta eman, jenderi astu egite zaio. Teknologia librea, datu librea, eduki librea jaso, eta gero astu egite zaio ematea ez. Pero zerbait, asmatzen dugunean, ba, kenduko ote diguten, ez? Jaso duzu guzti hori. Horako gunetan eta foroetan eta kritikoa guak izan barko dutela gure munduarekin. Nik jatzen beti adibide bat. Open source, baina, gertatzen dau dara open hardware. Osea, zailagoa da, ez dakit esan, azkenean bestea bitak, bitak dira, eta ez, osea, internetean bidez, ez dago, osea, kubia kosterik, ez, hori mugitzen, hau hardware da, eta YouTube eta artistika. Baina, jende pila eta ateratzen ari da open source, dala bere makina, open source da gizak, eta gero ez dute repositorio bat, ez dago, horren ez da, ze open source. Edo open source da, baina no komerzial, ez, bat, ja, komerzial horren, uff, no ez da todo open source, ez dakit, ez da, bai, badagola erabiltzen da etiketa bezala, bai, interesgarria dalako, eta hori izan dalako, eta oso ondo biltzen dalako. Baina gero lan badago, eta lan gorra da, Osa, gu, joder, da hama guten gora pilat, zer repositori erabili, hoi dena, diseinuak gora jo berdia, aldatzen dien bakoitzean, horren, azkenean koste badauka, ez? Baina, open source bali bada, open source da, eta bestela ez izan diat, no pasa nada, basta, ez? Baina, bai du badagola, hoi da, guk askotan itzikin dago, zer behar, ba, ja, da, azken atzuan, o... Bai, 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 gero bestela, emetik ere, horretu, eta, vale, va. Es que te has quedado casco.